orduan aldatuko dena eta ja komentatzen zut. Egin dei behar prest denez egiteko eta horren arabera ikusten dugu. Gure irratian sartu nahi zenetik, beti ber gauza da. Oui, bonjour, monsieur Lacoste, Marga. Bulegoetan, estudioetan, langileak ezker eskuin, prentsaurrekoz prentsaurreko, mikroz mikro, ahoz aho. Kafea hartu edo eskaini, laguntzaileen presentzia etengabea beti ari bakarrari tiraka euskara. Euskaraz egiari hitza ematea, gure egiari irrati librea tresna eskainiz. Eta ahotsariaren gibelean, pertsonak, burugogorrak, tresneria, sarea, pasioa, egoskorkeria. Belaunaldiz belaunaldi, jarraikitasunean. Ezin irudikatu zer izango zen gure egia. Jakinaraztea zer Gure hizkuntzaren egoera. Dola 40 urte, euskarazko irratiak ez balituzte sortu. No ataiz, irratirat. Sartzen gira besteak bezalako etxe batetan, lehen pisuan, gikoan ahazteko mahi bat, magnetofona eta 2 mikro. Hori baita, ez du besteak eta soma kostazazio hori dena. 1.000 peseta, hori gu hauke iten aldiok. Ordean behaz, egin nuen letra hau, eta igorri hoi bat jenderi, eta bildu ginen, burunafika heikan emetxeino, 15. Esperientziak eakusten dauku, eskola beti izogatua dela. Hortakotz, iduritzen zaut behar ginukela muntatu, egun osoa eskolaz argliteken irrati bat. Unsarru baniz, borta honen gibilean zen, bata beste borta bat. Ez da argirik, ez da lehiorik, eta ilunean egin ginen, berez. Hau da, gure lehen pegatina. Atzain bat, xakurra onduan, eta irratian zutenari. Hemen bauzu, gure irratia 17,6, 35,000 entzule. Honak ez du nahi gehioin. Horiek ziren eskutan genituen diska eta kasetak. Hastean zer ginuen, baginuen Ramutxo orkestra, nunbait atxeman nuen Donostiako Orfeoia diska bat. Hori berria zen eta miska klasikoa eta hori. Eta holako bakar batzu, eta geho hasi ziren Negelua Ostibarreko kantari hori. Eta etxamen ditala galt, Pantxo eta Peio, horiek ziren orduan anboa gertzen dezen, Manespagola. Aba, Txipri, egunon Txipri. Jatzite. Nik zagutu nituen irrati pirata horiek, paisen denbora hortan. Italiako etxemplua bazen, kasik herri guztietan Italian baziren irrati libreak. Eta heiek puntuan jarri zuten material merke bat, eta funtsian gure irratian baliatu duguna, astapenean. Bisitatu genituen hegoaldeko irratiak. Denek erreten zakuten erroak zizte, horren bat egunen egitea jadenik sobera da, ordean menturatzea egitea egun osoan ameskeri hutsa zela, apiskar. Nun ez zarantena. Hartu karta eta baigura erdian gorena, baiguran. Jamer da abenduaren 25an beraz abiatu zela, 24an abiatu zela, ego berri aratz hortan, beraz ahal bezala hasikin nuen aratzetako emankizun bat, gero goiz eta aratzetan, gero aste buruan hasiz larun bat igandian pixkanaka beraz. Irrati libreen ideia zela edo irrati guziena, hitza emaitea jendeari. Feminismoa, buru jabetasuna edo zein gauzetan, laborantza munduan, denetan, baziren mugimenduak eta ekologia ere doia hasten zen orduan, horiek hitza hor baizik zuten hartzen ahal. Duda hainitz izan dira nola irratia egin, zer sartu, baina oroak eskual kulturak toki handia ukandu, eta musika, eskual musika entzuten etzena ere, beraz, aipatu dugun bezala, grabaketak eginez, kantaldietan, baziren ere mintzaldiak, kulturasteak hainiz baziren, eta orduan zer nahi main inguru, mintzaldi eta denetak zinez hartu ginuen. Horna hik eusten zuen, zen beste hauzen merkena. Hau
lehen posi bat profesionala, tipiago da baina, aize hobea. Gero, azkenean, minidiskak. Hori zen, Hau beste kalitatea bat dut da. Pastorala zati bat da hori. Hala, holako. Ez dakit irrin behar den, geixo entzuleak batzutan. Holako gertatzen ziren. Kasu, ez da zatiatu behar dena. Gertatzen ziren. Hala, gero poliki behartzen hor... Eskuz egiten ziren, hola. Poliki. Aspalditik gogo ginuen Baionan jartzia. Hau etxeman ginuen alokatzeko, eta hona digine. Baginuen kablea teilatu hartio, eta teilatutik igortzen ginuen kontra handan, ez dakit ehunta bederatzi megahertzetan horrelako zerbait. Lehen aldian hasi ginelari baiguran, bidegoenek, gainarta atereman ez dakit nola, eta poto baten ondoan ezari, gure emisorea emantzun haren barnean, argindara lapurtu ondoko poto elektrikan, eta hala marxatu zen. Eta gero, pastu ginelarik normaleat, EDF-ek etzakun argindarik eman nahi. Hauzitan izan gira, hauzia irabazi, behaz EDF-ek bera pakatu zakun gure bretxamendua. Je viens visiter les locaux, c'était une radio, la radio Gure Ratia en langue basque, et c'était les studios de la radio en fait ici. Je sais pas si vous allez reconnaître les lieux. Mais justement, j'essaye, mais... Vous étiez installé comment? Alors là, c'était l'entrée, il y avait tous les bureaux et c'était un peu l'accueil. Et il y avait un tout petit studio en aparté ici sur le côté. Il y avait un autre studio là, il y avait plusieurs studios. Au fond, c'était la discothèque, je crois, là où on avait tous les disques. Moi, j'ai fait de la radio aussi en Bretagne. C'était une radio locale, en fait, d'une petite ville. Elle a duré une petite dizaine d'années aussi. Ah, ouais. Après, ici, la radio a déménagé à Ustaritz, hein. Elle continue. Hein, et ça continue toujours. Oui. Egia da, pasemi honen ajunt gauza ertxiago eta txipiago zela, eta hemen jadanik handiago zen, luzeago zen. Garai hartan euskaraz lan egitea etzen batera egez, eta ingurukoekin euskaraz mintzatzea zaila zen, salbu baginakien tokietan. Eta gero biztan dena, denek elgar ezagutzen ginuen, auzoan. Hasi nintzen 98an, eta bateratzea ere maiten ari zen Euskal Irratietan arloka, bazen formakuntzarena bizki importantea zena, bazen elgarrekin lan egiteko hori, bazen tresneria berria, mantenimendu aldetik ere elgarrekin egitea, eta gauza berria initz urte gutitan agertu ziren. Euskal Irratiekin asmoa zen partekatua egitea. Gauzak elgarrekin pentsatu eta elgarrekin sortzea. Gure irratian nintzen garaian viniloarekin ari ginen. CD-ak hasiak ziren, mena hainiz vinilo bazen. Joselu Anaiak, Junkera eta guziak gero sartu ditugu ordenagailuan. Eta beraz izan da lan handi bat, musika hau guzia digitalizatzeko alde batetik. Matin Larzabalek izigarri preziatzen zituen iztegiak, nire horreta arazten dit beti hitz zuzenaren txeka ibilkizela. Beraz hauek sutetik salbatuak izan direnak balin badira, zinez badute mehimendu, zenta gauza gogoja izan zen ura. Hemen Baionatik Ustaritzera joaitea abentura bizigarri polita izan zen, eta zoritxarrez biziki epe laburrean, urte baten buruan, uste dut, sute batek ere mantzuen. Izugarrizko indarra eta ilusioa eman ginuen aldaera hortan, eta urte baten buruan hola sutan eta ketan joaitea, materiala kiskalirik ikustea, estudio berri-berriak, zinez penagarria izan zen. Hainitzek ezagutzen dukezue, orain, Baionako Arraintegi Gerrikako 18. Gehienak elkarrizketa, soinu dei, ala beste gauza baten egitera dinik. Euskal Irratietan gure irratiak lan polita egiten du. Eta funtsezkoa da Euskarazko komunikabideak izan daitezen, Euskaraz jendeak entzun dezan, jaiten delarik aurrek ez dutela Euskara eskola ikasgai bat bakarrik bezala ikusi behar. Irratia isialdia da, irratia jokoak dira, irratia informazioa da, eta funtsezkoa da zinez, eta espero dut luzaz egituko dola beste egon urte gure irratiak.
planetariko bat da, kanpora joaitea. Entzulei erakustea ere zer gertatzen den karrikan, beren eguneroko bizian. Beraz, Baionako bestak, lugama, erri urratx, horiek dira urte guziz egiten ditugunak, eta gero badira batzuk gehiago puntualagoak, adibidez, erran behar dugu kirolari eta pilotari importantzia maiten diogula gure irratian gure ondaria delako. Korrika nola ez aipaz, eta gure funtziotariko bada, Euskara defenditzen dugun edo bultzatzen dugun einean, beraz parte hartu dugu. Hauteskundentzat berdin, hauek dira hauteskundeak, beti saio bereziak egiten ditugu. Importantea da erakustea ere jendeari, entzulei, hor girela, horien lekuko irratia girela. Hauek dira dokumentu zaharrak, eta adibidez hau da 85ko flyer bat, eta ikusten dugu gaur egun oraino aktualitatekoa dela. Deneri eta denentzat zabaldua konprenitzen da, euskaraz ari da, beraz hori importantea zen, gaur bezala importantea da, eta gero ere erraiteko irratia denena zela, ez bakri langilena, behar dut joan gure irratira emankizun bat egitera, laguntzaileak sekatzen zituzten. Kasik 40 urte berantago, olako flyer bat, kasik aktualitatean da. Eta hau, beste dokumentu bat, logo bat egin zuten, zeren eta erreportalari lehiaketa bat antolatua zen. Gaur egun emankizunek ez dute logo berezirik, eta orduan bazuten, Soinu eta Jolasek bazuen bere logoa, unek bi rokaldi bazuen bere logoa, Porusaldak bazuen bere logoa, ikusten dugu Txakurrokek bazuen bere logoa, gero izigarriko altxoak dira, zer dugu adibidez hemen hause badugu, irrati librean dokumentu bat, 80 batean sortu ziren beraz irrati libreak, maiten digu gaitasuna edo hasteko askatasuna, ne horrez gure gainean izaitea, nahi dugun gaia tratatzeko nahi dugun bezala, biztan dena kazetaritzaren aldetik, eta horrek ere sortzen du kontrapodere bezalako gauza bat eganen dut. Gerbart irisariko jokalariarekin. Biak agurtzea ongi da, estapenean. Biekin batean mintzatuko zira? Bai. Zinez, egin martzu galderak, laburrak eta zuzenak. Egokitu behar gira gure ingurumenari eta ari gira egokitzen, tresna berriekin, informazioa tratatzeko manera desberdinekin, sare sozialekoren indarra handia dute, webguneek, eta bereziki irratiak izanen du aldaketan nagusi bat, dela heldu diren hilabete eta urteetan irrati numerikoa pastuko da. Baina beti funtsa berdina da, guk behar dugu izan lekuko edabide bat, lekuko jendeentzat, berezko edabide bat, euskaraz ari dena. Eldon astekoak beraz, astelenean Silabako xapelduna. Gauza da nok nola egiten dugu, entxatuko nahi zuzaritzera eta bestenaz telefonoz, Bai, bizat, telefonoz. Gero, aste hortan, beraz, 3 egun gelditzen dira. Pista bat da zera azaroren 20ko manifestaldia. Bai ganez, olatz. Bi horiekin aski da, labur ginen dugu, Eta orain Sara aldera joaiten gira, gure berriketariaren gana, Sara aldean, usaian bezala gurekin dugu, Ganes, Etxeberri garai. Eta aurten, gandun urtean zen, bere 30 urte betetziak. Aniz laguntzaile badira, adibidez berriketariak, baina badira laguntzaile mota desberdinak, badira batzuk bakik sosa maiten dutenak, eta gero badira emankizun egileak batzuk kronika txiki bat, iritzi txiki bat, denen artean behar dugu egin irrati hau, denena delako eta denendako delako. Zenbat ahots, zurrumuju, oiu, kantu, entzungo ditugu oraindik oinetan. Antena, mendi jontjojera igotzeko indarra zelikatuta gailujak gainituko ditugu. 40 urte hauetan mundua aldatu da, gure irratia egokitu da, eta egokituko gira. Aintzinatuko gira, gurea zer den ahantzigabe. Erritarrekin, erritarrentzat, euskarari ahotsa emanez.